Baina 83an gauza onak ere gertatu ziren. Athleticek gaur egun ezagutzen dugun himnoa estreinatu zuen. Baina zarrak ere badu bere xarma, ezta? ¿Tiene Bilbao un gran tesoro? Bai. Eso. Beste gauza batzuk. A ver, apurka itzen du kampeones txapeldunak, bihurtzen dugun, eta danak apurtxo bat euskeraz apurtxo bat gixio itzen du. Eta garrantzitsuena, gaur egun pentsatzina dena orduan gertatu zen. Athleticek liga irabazi zuen. Eta horrelako zerbait handitasunez ospatu behar zen. Eta halaxe ospatu zen. Tamalez, partidu berean Las Palmasek kategoria galdu zuen. Bataren gaitza, bestearen on. Jendea kalera irten zen bandera eta lepoko zuri-gorriekin pozez gainezka. Zenbat itxaron beharko dugu halako zerbait berriro ikusteko.